minutu, goizeko 9:00 eta gaur gurekin Mertxe Aizpurua Bilduren bozeramalea kongresuan, egunon. Egunon. Asteburuak zer balio izan dizu deskonektatzeko? Bai, beti balio izaten dute, eta, eguraldi ederra egin du, eta nik nahiko errex deskonektatzen dute esan, bai. Eta Sánchezek lortuko zuen deskonektatzea? Ez dakit, hor da bil, pixka bat apartatuta, eta bere maztarekin jun omen da hilabete osoa pasatzeko toki lasai batetara, beharra izango du, desde luego. Aurreko asteazkenean eman zituen kongresuan azalpenak Pedro Sánchezek badirudi nolabait lortu duela agintaldia luzatzea, sozialistek eman zioten nolabait esatearren konfiantza galde kutsua asteazkeneko saio horri, zuek ere bai? Eman zenioten konfiantza galde kutsu hori? Nik uste lasaiago atera zela, soe askoz ere lasaiago atera zela pleno horretatik sartu zena baino, eta azken finean agian ez hainbeste PSOEren merituengatik, nik uste Alderdi Popularrak oso gaizki egin zitula gauzak, eta horrek ere lagundu ziola gauzak ondo ateratzera, eta alde horretatik, askoz hobeto ateratzen, eta, ez dakit, denboraldi hau bukatzeko, nik uste bukaera ona eman ziola eta lasaituta ateraziala handi, bai. Zuek ez diozue babesa erretiratu Pedro Sánchezi, baina diozue egin duena, orain arte iragarri duena, ez dela nahikoa. Ez baldin bada nahikoa, zergatik ez diozue babesa erretiratu? Egoerari begiratu bertzaiolakon, errealitateari neurria hartu bertzaiolako, eta horren baitan hartzen dialako erabakiak, dana ez da txuria eta beltza, eta batez ere horrelako erabakiak hartzen direnean, testu inguru batei begiratzen diozu, gaur egun berari babesa erretiratzea esan nahi duena da, PP etorriko dala, ez dago beste alternatibarik, PP Voxekin etorriko dala, horrei baietz esatea, askoze larriagoa da, guretzat, beste dozer baino, momentu honetan. Horrek, ez du esan nahi, babesa ez zeren truke emango diogunik, edo ez dugula ez garela exigenteak izango, Gauzak aldatu behar dira, neurriak, ustelkeriaren kontrako neurriak areagotu behar dira, eta oso serioski hartu behar den gai bada, eta errotaraino joan behar den gai bada, batez ere hori da leporatzen duguna, gai hauetan agian gauzak azalean geratzeko arrisku ere beti dago, eta joera ere bai, tendentzia, naturala, izaten da, momentuan oso serio hartzea gauzak, baina denbora pasala nolabait erlatibizatu edo egiten dituzula gauzak, eta lausotu egiten dela, hasierako impulso hori. Ezinezkoa da hori gertatzea, errotik eta erroetara jun behar da, eta gero bestean neurri ere hartu behar dira, esan genion, guretzat eta gure ustez, ustelkeria estrukturala da, eta ez da bakarrikan politika mailan gertatzen den zerbait, baizik eta judikaturan, polizian, eta gauza guzti horiei ere so egin bertzaio eta begiratu bertzaio eta neurriak hartu behar dira. 78ko erregimenarekin hautsi egin behar dela, hori esan diozue Sánchezi, neurri estrukturalagoak eskatzen dituzue. Emaizkidazu adibide zehatzak, zer egin beharko luke Pedro Sánchezek? Zer neurri konkretu hartu beharko lituzke? Orain aipatu dudan hildotik jo marko luke. Badirudi orain ustelkeria enkapsulatu egiten dela, edo enkapsulatu egiten nahi dela, bakarrikan politika mailan gertatuko balitz, Hau, aspalditik dator, 78ko erregimenak etzun hautsi, frankismoak zuen horrelako korrupzioa eta ustelkeri barruraino sartuta zeukana. Eta estamentu guztietan, egitura guztietan zegoen. Polizian, azkenean, ustelkeria balin badago, ez dago ustelkeriarik poliziak ondo egiten balin badu bere lana, epailek ondo egiten balin badute bere lana ere. Beraz, nolabaiteko kombo perfecto bat izaten da, ustelkeriarena. Eta hori horrela gertatzen zen, eta normaltasun osoa gertatzen zen frankismo garaian, eta transizioan ere normaltasun osoz jarraitu zuen. Eta gaur egun oraindikan horrela jarraitzen du. Horregatik da, hain zaila ustelkeria benetan garbitzea eta hori aurre egitea. Hoiek dira hartu behar diren neurriak, eta 78an hartu ez ziren hainbat eta hainbat neurri, orain hartzeko aukera eta tenorea dela, uste dut, ez?
estatu plurinazional badela, esaten dute, eta aldarrikatzen da, baina hori esamolde bat bezala bakarrikan ezin da geratu. Egin behar da, eta sinistu egin behar da, eta horretarako neurriak hartu behar dira, eta benetan estatu plurinazional bat bali da, neurriak alde horretatik joan behar dira. Gauza guzti horiek zintzili geratu ziren. Zintzili geratu ziren 78ko erregimen horretan ere, poliziari ardurak eskatzea, hainbat alorretan, baina baita ustelkerian ere epailei ardurak eskatzea, guzti horrek aldatu egin behar du, eta horregatik esaten dugu, neurri alternatiba bat erakutsiko duten neurriak behar direla. Erabakitzeko eskubidea aipatu didazu, horrek badu zerikusirik ustelkeriarekin edo eskandalu honi aurre egiteko eskatuko dizkiozue gobernuari ustelkeriatik harago doazen neurriak? Demokraziarekin ikustekoa duen gauzak dira guztiak. Estatu demokratiko bat, benetazkoa balin bada, gauza guzti hori erantzuna eman beharko die. Orduan, bai, bat da dana. Egun hauetan, izan duzuen, gobernuarekin hartu emanik, barne bilerarik izan alda? Bueno, lehengo astean pleno auki genuen, eta orain badirudi lasai aldi bat daukagula, aste honetan ere badago batzorde bat, kazetarien gaia reglamentuan egokitzeko, eta kazetari ez diren hoiei nolabait atea isteko, edo behintzak gauzak zailago jartzeko, orain erresegia dauzkatelako. Baina eskandalu honen inguruan, gobernuaren eta EH Bilduren arteko barne bilerarik, atzeko bilerarik egon alda? Bueno, nidakidan ez da egon, uste gobernuak ere hartu dula horrelako parentesi bat udara honetan gauzak lasaiago begiratzeko, eta suposatzen dut ez direla geldirik egongo, ez da geldirik egoteko gaia, baina ez da egon bilerarik aste honetan, ez. Etorriko dira, kasu gehiago? Seguru baietz, horrelako asmoa erakutsi zuen, Sánchezek berak ere pres dago, edo horrela esan zigun behintzat, eta beste alderdiei ere imaginatzen dut esan zuela, gure ekarpenak eta kontutan eukitzeko, eta horretarako prestutasun osoa zabaldu zuen. Nik uste momentu batean, hasierako momentuetan ere, xok egoera batean zeudela, eta inkluso eskertzen zutela, horrelako ekarpenak egitea, eta bide horretatik jarraituko dutela, espero dut, eta azken nian, ustelkeriari aurre egitea gauza serio bada, eta ez dakit, nolabaiteko ardura handia eskatzen duen zerbait da, eta horrela ez badut egiten, ez da izango galtzen duela gure babesa, adibidez. Izango da, galtzen dutela sinesgarritasuna eta konfiantza jendearengan. Eta hori da gertatu daiteken, gauzarik txarrenan ikusteete guzti honekin nolabaiteko jipoia hartu duela PSOEk alde horretatik sinesgarritasun eta konfiantza mailaren gradu horretan, usteet, nolabait nabaritu duela eta kosta egingo zaiola gainera aurre egitea horrei, baina buelta eman beharko dio, baina eske hori da, eta larriena hori da. Zuek nun jarriko duzu muga, esan nahi dut, alderdi sozialistaren baitan kasu berriak azalerazten baldin dira, noraino litzateke onargarria? Bueno, segun eta nola agertzen diren kasu horiek, ustelkeria persona banakako personei harrapatzen balin badio eta alderdia ez balin badago kutsatuta, desberdina da, egoera desberdinen aurrean gaude, ez gaur egune alderdi popularraren kasua, adibidez, gaur egun ez da, PSOEk daukana, ez? Eta gero azkenian frogatu zen, eta frogatu gainera inolako disimulori gabe ere egin zuten, ez? PPkoek alderdi korruptoa da, berez eta horrela dago sententziatuta, ez? Hori bai izango litzatekela, ez dakit marra gorri bat, zai gustatzen marra gorriaren irudi hori, baino bai izango litzatekela oso larria. Eta kasu horretan zer, hauteskundeen aurrerapena eskatuko zenuketa adibidez Gabriel Rufiani entzun diogu, asteburunetan elkarrizketa baten, aukera hori planteatzen. Nik uste beste aukerarik ez litzatekela dituko. Horregatik, ez? Sinesgarritasun ez horrengatik eta buelta emateko beste, eta ez dut uste guk eskatu beharko genionik, uste PSOEk berak eskatuko lukela.
Ustelkeriaren kontrako 15 puntuko plana aurkeztu zuen Sánchezek kongresuan, aurreko aste azkenean. Plan hori bera, iruditzen zaizue, ustelkeriaren kontrako neurri aproposa badela? Onak dira, onak izan, bai, Bale, positiboak izan daitezke eta izango dira seguru egiten den guztia ona izango delako eta borondate onarekin, batez ere borondate onarekin eginak daudelako. Badaude neurri batzuk erabat onak izango dialak aplikatzen balin badia eta da enpresa, usteldutako enpresak eta ustelkeria bera provokatzen duten enpresa hoiei eskua sartzea. Hori gaur egun ez da gertatzen, hor batzuk entzun ditugu, PPek eta esate zuten hori badagoela. Badago neurri batean eta gainera gertatzen dana da aplikatzen estela. Orduan horregatik esaten nuen ere judikatorak zer esan nahi handia daukala gauza hauetan. Hor nahi eta nahi ez eragin behar da eta ustelkeria badago, baino ustelkeria balin badago da, enpresa batzuk badaudelako korrupzioa egiten dutenak. Eta hoiei eskua sartu behartzaile. Ongi dago, politikari eskua sartzea, baino beste guzti hoiek oraingoz beti jundia lasai beren etxera eta jarraitu dute gainera beren jarrera horrekin eta gauza guzti hoiek egiten. Beraz, batzuk badia garrantzia handia dutenak eta ezinbestekoak direnak, hori bakarrik dana egingo balitz ere, plangintza horretan esaten dana, eta benetan bukaeraraino eramango balia neurri hoiek, segurazki asko nabarituko litzateke, eta segurazki beste alderdiek eta enpresari hauek oso urduri jarriko liak ez, eta nik uste ona dela gainera ez. Enpresak aipatu dituzu, baina alderdien gaineko kontrol zorrotzagoa ere jasotzen da neurri sorta horretan. Alderdi moduan, nolabaiteko ezinegonik sortzen dizue horrek edo etxeko lanak egin beharko dituzue? Guri inolako ezinegonik eta ondo iruditzen zaigu. Egiten den guztia, gardentasunaren alde, baina gu gardenak gea alde horretatik eta ez dugu inolako bildurrik zerrei ez. Batzuk bai, segurazki, hainbat alderdi, gauza hain sinpleak dira batzutan eta normaltasun osoan hartzen dianak, adibidez, kongresuan guk horrelako deklarazio bat egin behar deuz, jabegoak ditugun, ze dirua daukagun, dana egin behar dezu, eta ze enpresetan zaude, kokatuta emalin badituzu akzioak eta bar, gaur egun oraindikan Voxek ez dakit egin duen, baino hainbat eta hainbat diputatu zeuden egin gabea zituztenak eta PPkoak ere bai. Eta ez da ezer gertatzen. Hoi da okerrena, ez? Ustelkeriaren gauzarik larriena hori da, zabaltzen dela eta badirudila ez du importa, ez? Eta horrek ematen duen irakasgaia da mortala da demokraziarentzat, mortala da zintzotasunarentzat eta mortala da politikarentzat. Arnaldo Otegui EH Bilduren idazkari nagusiak agerraldia deitu zuen duela egun batzuk Antxon Alonsorekin izandako topaketak azaltzeko. Agerraldi hori nola ulertu behar dugu? EH Bilduren baitan egonda kezka nolabaiteko loturak azaleratuko ote ziren edo kanpotik loturaren bate egin ote ziteken, eragileren batek egingo ote zituen koalizioaren eta ustelkeriaren artean? Simpleki esan da. Bazeuden zurrumurruak eta bazeuden horrelako informazioak, nahita horrelako zalantza edo dudamuda zabaldu nahi zutenak. Orduan, horren aurrean, Arnaldok esan zuen, zertzegoen eta kitxotarru bukatu zen dana. Ustelkeria zipristinik ez duzu espero. Zinolaz ere ez. EAJaren jarreraren inguruan ere galdetu nahiko nizuke analisi askotan irakurri baitugu Eusko Alderdi Jeltzalea irmo agertu dela Sánchezen aurrean, harremana zainkenta intentsiboen unitatean dago, hala esan zuen kongresuan Maribel Bakerok. Kezkatzen zaitu nolabait Eusko Alderdi Jeltzaleak gobernuarekiko duen jarrera gogortzak eta horri zuei kalte egiteak alegia haiek egitea gobernuari zuek baino kontrapisu handiagoa? Guk gure lerroa daukagu eta oso konbentzituta gaude egiten duguna ondo egina dagoela, eta ez dugu zeharka begiratzen besteek egiten dutena, nik uste alderdi batzuk badiala, igual atentzio gehiagorekin jarraitzen dutenak zer egiten dugun batzuk edo besteek, baina ez da gure kasua. Guk inoiz ez dugu erabakiak hartu eta inoiz ez ditugu diskursoak egiten bestei begira.
Ez, orduan inolako kezkari gabe, vamos. Alderdi Popularraren estrategiaren inguruan ere galdetu nahiko nizuke, gogortu egin dutelako estrategia hori, pertsonaletik ere jo dute, Sánchezen kontra, bere aitagin arrebaren negozioak aipatu dituzte, zer iruditzen zaizu, Alderdi Popularraren estrategia hori? Bai, oso zabarra da, eta oso zabarki portatzen nahi dira. Eta gainera, garbi dagoena da, orain hartu dituzten azkeneko erabakiak, bozeramaileak aldaketa, bozeramaileen aldaketa horrekin, orain dikan zabarrago izateko asmoa dutela. Justu kontrakoa espero zitekeen, pixka bate, tonua edo gestea, edo baina ez kontrakoa dator, ze telladori oraindikan indar gehiago eman diote. Ester Muñoz ere bozeramaile bezala arituko dana ere ez da bat ere lasaia den persona bat, eta ez du giroa lasaiago izaten lagunduko, inolaz ere ez, orduan, hor estrategia badago, oso estrategia garbia, eta aspaldi da kongresuan tonu ona eta edukazioa eta gauza guztiek galdu zirela, ez dago gaur egune hemen badirudi iraina zenbait eta handiagoa bota edo esaldi laburroiek eta terribleak direnak, hoiek diela nagusitzen direnak, eta argudioak eta horrela ez dago argudio ere zertarako. Nik iraingo dizut eta kitxo, eta horrela jarraituko du. Alderdi Popularrak osasunen esia jarri dizuen, eta zuek hori ontzat eman duzue. Ontzat eta arrotasun osoz, gainera. Noski baietz, guk Peperekin ez dugu ezer nahi, eta posi gaude, beraiek ezer nahi ez izatea gurekin Pepe eta Vox gaur egun, eta aurrera begira ere gauza bera izango da, horre ere Pepek emanduia, nolabait kareta ere kentzen ari da, eta Voxekin dijo, immigrazioaren kontuan adibidez, azken kongresuan, lerrokatu da Voxen parametrotan, eta, guretzako bai, arrotasunez, dena dela, esi hori, beraiei egin die Euskal Herriak, Euskaldunek ederki asko dakite, eta esia beraiei jarri diote. Azken finean gaur egun, datuei begiratzea besterik ez dago. 155 alkate ditu Euskal Herria Bilduk Euskal Herrian, eta Alderdi Popularrak 2 bakarri ditu, beraz, esia jarri dezatela nahi duten tokian esituta beraiek daude Euskal Herrian. Hala ere, demagun etorkizunean, balizko etorkizun hurbil batean Euskal Herria Bilduk bide eman diezaiokela Alderdi Popularraren bakarkako gobernu bati, eta horrek eragotziko lukela Peperen eta Voxen arteko gobernu bat. Kasu horretan, zer egingo luke, EH Bilduk? Alderdi bateko gobernua, hau da Pepe bakarrik ez du gobernatuko, Voxen beharra izango du, eta justu azkeneko inkestei kaso egiten badiegu, gainera Vox indartzen ari da. Eta baliatuko da, gainera indar horretaz, ez. Orduan, Pepe eta Vox izango den alderdi bat gobernu bat izango da, eta horren aurrean... Baina zuen babesak balioko balu, Voxi akteak isteko, babestuko zenukete, Alderdi Popularraren gobernu bat? Ez da imposiblea da hori gertatzea. Hau da, Alderdi Popularra, eta Alderdi Popularrari gu baiezkoa inoiz ez diogu emango. Voxi emango ez genioken bezala, eta azkenian bata edo bestea berdin da guretzako Euskal Herriarentzat eta Euskal Herritarrentzat. Badirudi migrazioaren gainean, jarri dutela fokua azken egun hauetan, zenbateraino kezkatzen zaitu, egun hauetan entzuten ari garenak? Izugarria da segurtasuna eta immigrazioa nahasten ari dira, auspotzen ari dira gainera immigrazioaren kontrako edo migraten kontrako egoera larriaiek, eraso arrazistak ikusten ari gara, eraso xenofoboak eta onartezinak dira. Nik uste hor, ez politika mailan bakarrik baizik eta eguneroko bizitzan, garbi eduki behar dugun zerbait dela, giza eskubide guztiak behar direla persona guztientzat, hori dela nola baiteko leloa sartu beharko genukena denok buruan, gutxienez humanitatea da, errespetua eta elkar bizitzaren zentzua ez galtzeko. Hilabete honetan onartu nahi duzue kongresuan eta lehen ere aipatu didazu, sasi kazetarien presentzia mugatu nahi duen neurria, kongresuan erreglamendua aldatu nahi duzue, Bito Kiles edo Bernard Endongo moduko polemistei ateak isteko.
Baina zein berme duzue aldaketa horrek, etorkizunean ez duela balioko tresna politiko gisa, esan nahi dut, alegia zein berme dituzu etorkizunean beste gehiengo bat izango duen balizko kongresu batek, ez ditzan ideologia jakin bateko kazetariak mugatu edo betatu? Ja, bueno, batek baino gehiago komentatu du hori. Dena dela nik uste dut han bertan dagoenak, han bertan dauden kazetariek batez ere, oso kontziente direla, gauzak ezin diela hain gaizki jarri beste egoera batean. Hau da, hauek egiten dutena, eta ez dira kazetariek, noski, mikrofono bat eukitzeak edo kamera bat eukitzeak ez dizu kazetarien karneta edo izaera ematen, hauek aktivista batzuk dira, aktivista profesionalak, eta oso helburu zehatzakin daudean. Eta han dauden kazetariek, eta kazetariak dira nik uste batez ere bildur hori euki beharko lutekenak, eta eukiko lutekenak, oso garbi daukate. Hau, honei, atea jarri behar zaizkiola, eta ezinezkoa dela hau aguantatzea. Ezin dute, ze azken finean, giro toksiko bat barriatzen ari dira, eta bueno, eta ez politiko batzuen kontra, gainera, ez dute guztien kontra egiten. Horrelako eraso bortitzak ez dituzte denei egiten, baizik eta batzuei di oso jakinak dienak, baino kazetariei ere bai. Osea, nik uste arriskua, benetan arriskua ultraeskuina dela, eta gero-gerokoak, baina ultraeskuina da. Eta ultraeskuinari aurre egin bertzaio, eta momentu hau bada aurre egiteko. EH Bildu eta Podemoseko buruzagiek bilera, egin zuten aurreko astean Gasteizen, bilera hori nola ulertu behar dugu? Frente berriak osatzeko beharra ikusten duzue? Bueno, komentatu genuen, ez, guk denekin hitz egiten dugu eta uste dugu daukagun egoerak merezi duela horrelako erronda bat bezala egiteko eta alderdi gehienekin biltzeko, ikusteko ze egoeran bizi garen eta bakoitzak ze jarrera daukan etorkizunari begira eta etorkizun hurbilari begira. Gainera, erregenerazio demokratiko bat benetazkoa behar dela, hortan ere, eta izan zen bilera normal bat, besteak beste batzutan ere egin izan dena, eta beste alderdiekin ere egingo ditugunak, ez? Hor, normaltasun osoan. UEMak aurreko astean argitaratutako txostenak ohartarazi du larrialdi linguistikoak are gehiago egingo duela okerrera. 2026-erako aurretan eraben artean, euskararen erabilera nabarren men murriztuko dela, euskal hiztunak sartu egingo direla, garela, eta arnasguneak ia desagertuko direla. Eskuinaren edo eskuin muturraren balizko indarrak zenbat okertu dezake are gehiago egoera, bazaudete kezkatuta eta horri nola egindakioke aurre. Bai, oso kezkatuta, eta egia da, ultraeskuinak eta eskuinak etorriko dira, gaur egun, aparato judizialetik euskera sufritzen ari den erasoa ere, kezkatzekoa da, oso larria da, eta ultraeskuina eta eskuinak ere, norabide berberean egingo dute eta euskararen kontra joango dira, eta azkenean, herri txiki bagara, defendatu inbar dugu gurea, eta euskara da daukagune gauzarik ez dakite defendatu behar duguna nahita nahi ez, eta bururaino, eta gero eta ultraeskuina etorri ezkeoz, gauzak askoze larriago jarriko liake, eta da inoiz galdu behar ez duguna, eta uste lehentasun bat izan beharko lukela, eta alderdi demokraten artean ere izan beharko lukela gauza bat, guztion artean ados jartzeko, seriotasunez hartzeko, eta lehentasuna markatzeko euskararen egoerakin. Euskarari lotutan jardun dugu aurreko asteazkeneko kongresuko saio hartaz, hori da kongresuan egin duzun azkenengo hitzartzea. Saio horretan 11 minutu terdiko hitzartzean minutu terdiz jarduntzen nuen euskaraz eta 10 minutu gazteleraz. Eta egia esan ez da salbuespena, gaude ohituta euskalduntzareten diputatuek basoiek euskarazko korte edo adierazpen bakanak ematera. Zergatik da hori joera, zergatik ez da euskara nagusi zuen hitzartzeetan kongresuan? Bueno, komunikazioa da, ez Madrilen gaude, Espainian gaude, eta guri inporta zaigula, gure mezua helaraztea. Euskaraz egiten dugu, euskaraz egin behar dela, jake aukera hori badaukagun eta lortu genuen, egitea garrantzizkoa delako,
Baina, karo, hori aldantzen da, segurazki katalanekin, katalan guztiek, praktikamente guztiek, ulertzen dute gutxienez katalana. Eta erretxagoa da, naiz eta zu katalanez jakin, ulertzen dezu zertaz aidian. Euskararekin ez da hori gertatzen, eta uste du gainera Euskara hemen defendatu behar dela. Eta hemen ere, dana euskeraz ez dugu egiten, hemen Euskal Herrian, ez Euskal Herria Bilduk eta ez beste edozein alderdik ere, egoera daukagulako, eta horrek markatzen duelako zer egin edo zer ez. Ojala denek euskeraz egiteko gai izango baginake, ojala danak entzuteko eta ulertzeko gai eta hitz egiteko, hitz egingo bagenuke danok euskeraz, baino, bueno, komunikabietan ere ikusterik ez, besterik ez dago, egoera ez da hori, eta egoera batei aurre egiten zaio, ez da. Nik alde horretatik oraindik garrantzi gehiago ematen diot hemen, judizialetik egiten dian erasoi eta horrela horrei aurre egitea, eta hori ere Madrildik lantzen ari gara, eta espero dezagun zerbait lortzea horrere. Bederatziak dira, baina azken galdera bat, bilera dutelako bihar Madrilen, Parradalesek eta Sánchezek, transferentzian aldebiko batzordearen buru izango dira, gizarte segurantzaren inguruko aurrera pauso sendoak eskatu ditu Jaurlaritzak, eta badirudi azken egun hauetan gainera nolabait esateagatik, Jaurlaritzak zorroztu egin duela, mezua, Espainiako gobernuarekiko, esan dute ez dutela erdibideko akordiorik lotuko, mezu horietan, zuke zer interpretatu duzu, arriskuan dagoela transferentzia? Bueno, asko kostatzen da, egia da, eta urteak dira transferentziak betetzeko, horren zai gaudela, ez, momentu bat zutan, ez dakit, pazientzia ere galtzen da. Baina, bueno, harreman bilaterala dago, bilera hori bilaterala izango da, eta ondo dago horrela izatea, eta gizarte segurantzaren kompetentzia dago, batez ere hor zintzili dagoena, eta oso importantzia handiko zerbait dela guretzat, hemen ez hori lortzea. Hemen gehiengo abertzale badago, gehiengo abertzale horrei erantzun behar dio ere Espainiako gobernuak eta zintzilik dauden transferentzik guzti horiek ere eskuz aldatu behar dira eta jarri behar dira martxan. Hori da, egin behar dena, eta hori batzutan eskatuko da modu batez eta beste batzutan, ez dakit, nerbio gehiagorekin, baina egin beharra dagoela eta eskatu beharra dagoela, eta guk ere handik aldugun guztietan ere eskatzen dugu eta lanian ari gara, hori horrela izan dedin, eta bueno, ia noizbait lortzen den, baina ia da asko kostatzen dela, eta gizarte segurantza dela hoietako transferentzi bat zailak izaten dianak lortzea, baina bueno, nik uste hortan ere alderdi abertzaleak han gaudenak, ados jarri barko genukela eta batera egin, eta bueno, aldarrikapen horrekin batera egiten dugu erabat. Mertxe Izpurua, Bilduren bozeramalea kongresuan, eskerrik asko aur Euskadi irrati publikora etorri eta azalpen hauek guztiak emateagatik. Eskerrik asko zuei, mila esker. Goizeko 9:00 dira.